Nik ezagutu nuen Eduardo Mokoroa. Baita 19. mendeko Tolosa hura ere. Hainbeste, aldatu da. Benantzia eta Antonioren semea, Eduardo Justo izenez bataiatua. Mila 1967an, Plaza Berriko Torilen etxean jaio zen, Alde Zaharrean. Tolosak 8.000 biztanle baino ez zituen izango, eta Alde Zaharraren mugen barruan biltzen zen gehien bat herriko bizitza. Eduardo 8 urte zituela hasi zen musika ikasten, musika akademian, garai hartan bandako zuzendaria zen Modesto Letemendiaren eskutik. Kaperan lanean ziharduen egunero musika idazten. 17 urterekin amaitu zuen. Ordurako musika zen bere bizitza eta izateko arrazoia. Handik gutxira iritsi ziren lehen sariak Euskal Soinua obrarekin esaterako. Gure mugetatik urrun saritu eta estimatua bazen ere, Eduardok erabateko atxikimendua zuen Tolosako herriarekiko. Urte ugari egin zituen Felipe Gorriti maisuaren alboan. Musikari bezala hazi eta eziz. Izaera gogorreko gizona zen bai, baina esango nuke gustuko izango zukeela herriaren omenaldi hau. Oso maitea zuen Eduardok musika banda. 1886an hasi zen zuzendari lanetan, Rufo Montilla ordezkatuz. Pozaren atzetik segituan iritsi zen tristura ere, handik hilabete eskasera zendu baitzen On Felipe Gorriti maisua. Eduardok berak ordezkatu zuen Santa Mariako organista eta kapera maisu lanetan. Garai hartan, musika eskolako zuzendaria eta biolin irakaslea ere bazen. Eta beranduxeago Tolosako Orfeoiko zuzendari izendatu zuten. Izan ere, konposatzaile nekaezina zen. Gazte hasi eta musika idazten jarraitu zuena azken urteetar arte. Laurogeita 6 urte zituela, bere seme Ignacio hartu zion lekukoa Santa Mariako organista lanetan. Hala ere, kaperarekin zuen harremana ez zen eten. Eta erretiratu ondoren ere, han ibiltzen zen, Nafarroako Zubia pasa eta Santa Maria inguruan. Eta konturatu gabe, gizon bakarren bizitzan, 3 mendetan bizitako Tolosarren bizitzek egin dute bat.